Buah. Sold Sold out. Buah, wow. Kaixo kuadrilla! Kaito! Hane, zer, negua bueltatuko da kalaskara da? Baliteke. Baina udaberri ere izango dugu nahiagure erreportariarekin. Minutu bat gomendio bat. Challenge-a. Kimetz kalaskerra. Eta gonbidatua. Mikel Arizkorreta! Ze ondo, Bihar maiatzako 31 ane, Izarok bere 0 de enero biraren amaiera egingo du Beken. Bai, eta gonbidatu berezi asko izango ditu, Aritz, gogoratzen duzu Txil Mafia ikustera joan ginenekoa? Abeste ziote, herrik egotea. Geroan ere. Ez dakit oso nobiztia. Baliteke. Boteretsu sentitu behar zara, holtza hori zapaltzean, mundu guztia ikustean. Bai. Zuk eta biok sentituko dugu hori inoiz. Agian. Baina argi daukadana da, niri ez zaidala fama burura igoko, Oi? Hor zer usaintzen dut nik? Gorroto pixka bat? Baliteke. Agian zerbait pertsonala? Egia da, horrelako estadio handiak betetzea edo soldaut egiteak, artista batzuk eraldatzen dituela. Ea gero nork aguantatzen dituen. Lagun hori bezala, txarrerako beti neutera zure atentzioa, baina gero ondo daudenean, kasurik ez. Egia da. Eta eskerrak, ez zaiela hau guztiei gertatzen, Izarok aitortu du, estadio handiak ondo daudela, baina holtza txikiak ere gustatzen zaizkiola. Eskerrak. Estadio handi, zein plaza txiki, norbaitek zure artearekin konektatzeak haze beharko gintuzke. Eta ez, pertsona kopuruak, ez? Ambiziotsuak izan behar gara, baina oinak beti lurrean izan da. Eta bakizun nordena meslari handia, eta oinak beti dituna lurrean. Naia gure erreportarian noski norbestela. Bai, gainera, zita arrakastatzu bat dakar. Zita arrakastatxua? Ezagun den norbaitekin? Ez dakit. Musurik egongo da? Espero du. Kaixo bikote, desagertuta telesaila estreinatu berri da primeran plataforman eta gaur gurekin Unai Arana. Kaixo Unai, ongi etorri kalaskara. Mi esker. Desagertutan gazte bat desagertu egiten da eta poliziak ikerketa bat irekitzen du, ezta? Hori da. Bale, orduan galdera askori erantzun beharko diezu, ez? Bai, hain noski. Kalaskan prestatu egingo zaitugu. Ezertarako? Egia esateko. Desagertuta egon arren, zuek bizkor aurkitu zenuten maitasuna. Nolakoa izan zen zuen lehen musua hau. Bale, izan zen kafe bat geunden hartzen. Euriari zuen, aterpe batean geunden. Hori da. Eta gauza bateko estera eramaten du. Mure ez da orain arte. Zer da, besteaz gutxien gustoko duzun ezagarria? Nire ez gustatzen Unaiek kalera guazeneko kamisetak eramaten dituenean bakeroekin. Ez dute kombinatzen Unai. Nik ez dapat. Orduan jan barko dugu Unai. Zer da? Osoa, azuk ere jan behar duzu? Solidarizatzen ari naiz maitia. Buah. Naia, desagertuta telesaileko norekin izango zenuke zita erromantiko bat, eta Unai irabazi arteko norekin. Nekukeko nuke Ainhoa Larrarekin edo Jon Lukasekin. Jon Lukas. Ni Angelarekin edo Robirarekin ere egingo nuke lako zita bat. Ole. Naia, desagertutakeko bigarren demoraldian egoteko eskaini ezkero, irabazi arte utziko zenuke... Jan egingo du. Dana. Jan, Jan! Ez dira Jan ber? Bai. Ez dut Jan ber. Esatuko naiz, Ez hau txarra, Uau, naia. Zuk esan duzu egia da ez? Maitasunean beti esaten dut egia, Beti. maitia. Eta zuek badakizue, ni beti bezala saltxa gehiagorekin itzuliko naiz. Aio! Agur. Bueno. Agian kalaska bihurtu beharko genuke maitasun historioen saioa edo... Arrakastatxoagoak bihurtuko gineateke. Ziurrenik ez. Zein izango zenuke dela modu errezena eta azkarrena gaur egun arrakastatxo bilakatzeko? Oso errezane. Begira, Bai. ateratzen zu mobila, jartzen zu kamera, Bai. esatezu kriston astakeria, igo saretara, biral. Egia da. Gainera, gero eta astakeria handiagoa izan, jendari gero eta grazia gehiago egiten dio. Hau betian ikusi izan dugu, klasean eta horrela, astakeria handiena esaten zuena, zen txalo gehien jasotzen zituena. Egia da. Ez genuke txalotu behar. Ze, bestela, gero eta astakeria gehiago izango ditu. Noski baiet, Horrela daude zareak, astakeriak esaten dituzten jendez beteta. arriskutsuagoa dena da, lengoan gertatu izan. Zer? Nengoen Twitchen ikusten gamer baten zuzenekoa kriston matxista lotxagarri bat entzun nuen, horrela behiratu, esan du, nien nengoen gameplay bat ikusten, kendu nuen segituan, eta listo. Zareak apo ez beteta daude, eta okerrena da jarraitzaile pila bat dituztela. Blokeman,
eta ale. Eta listo, eskerrak kalaskan, eduki ona eta sanoa egiten dugula, eta divertigarria. Bai, saiatzen gara behintzat. Saiatzen gara, eta sanoa eta divertigarria dena, Itziber Fernandez da bere komendioarekin datorrela. Gaurkoan beste koreografia bat partekatzera dator. Minutu bat? Gomendio bat. Kaixo, Itziber naiz, eta gaur koreografia berri bat ekarri dizuet. Geure aldakak astindu egingo ditugu. Dantzarekin hasteko buruak gora eta eskuak zabaldu. Eta orain buelta bat eskuekin, itxiz. Orain guk buelta egingo dugu eskubiko hanka igoz. Eta goraka. Eta 1, 2, 3, 4. Orain ukondoa, fuerte eta super onda bat 3 zatitan. Eta buelta buruarekin eta 2 buelta bularrarekin. Jarraitzeko egingo dugu meneito. Za, hori da, za. Eta azkenik banoa, sexy, bai horixe. Arroba dago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, txarri da zuzez gure kananoa. Arroba dago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, txarri da zuzez gure kananoa. Kantu triste batekin. Nik ezakit guk Bizkaiarena beteko dugun, baina gaur beste zerbait beteko dugu. Edalontzi bat beteko dugu. Txandaka joango gara edalontzia betetzen, eta isuritzen duena galtzen du. Venga, norra hasiko da, zuela ni. Ni. Vale, ba. Jolasa ondo egin behar da, ezta? Ondo egin behar da, bai. Jakin dut egingo zenula. Bueno, venga, bizka bat itxiko dizut. Horre, ondo zerbait. Ane! Ai. Zure txanda. Ane, uste dute zuzoa zela. Edatiko hau, egarria sartu zaiten. Ezean hortik ze eukidu hor zapaburutxu bat eukidu hor. Babarrura ere. Arrakastaz gainezka egingo duena, nire txalentza izango da. Zure txalentza zerrekarri duzu gaur. Ba, ikusi. Bai? Kaixo, zerrendarekin bueltatu naiz kalera. Zerk sentiarazten zaitu arrakastatzu? Guazen! Nola da zure izena? Jara. Nola dira zuen izenak? Enirai bai. Joane. Maria. Amaili. Zerrendatuko ditugu, baieztapen hauek, aia zer sentiarazten zaitu zen arrakastatzuago. Hasiko gara, goitik edo beitik? Goitik. Lehena gauzak doainik. Azken aldian lortu duzu zerbait doainik? Zerbait doainik? Bai. Baina opor batzuk doain ondo etorriko zean bai. Jarriko nuke mezu bat erantzun. Zimaten bola, mezuak asko eta... Vale, eta por fin erantzuten duzunen esaten duzu. Ya está, ya naiz persona on bat. Lehenengoa bingo. Pasatu zaizuen noizbait bingo egitea? Ez, hirugarrena. Venga, zaizuen noiz bingo egitea? Bai. Eta zer irabazi zenuen? 4 euro. Gustuko duzunak laik ematia. Eta zer egin duzu? Beste laik bat eman? Eratzen. Beti datorrongi autoestimaren dako, ez? Nik uste like hori ez igual dit. Grano bat esplotatzea, Bai. nire ustez. Grano bat? Ikusten dituzue granoen bideoak? Bai? Bai. Zenbat denbora egon alzarete granoen bideoak ikusten? Bestiaren letra, jakitea. Errestasuna dukazue letrak ikasteko edo asmatu egiten dituzue? Asko inventa bitxen ditut. Niri gustatzeka eta bestixak ondo jakitea, beti jasotzen du bronka. Janaria presto beren hau. Eta gaur zer dukazu bazkaltzeko? Edilistak. Prest utzi duzu? Bai, amunak. Amunaren bazkarea bai honak, Zera helduta bazkaixa preste ukitxia. Buah. Zuek prestatzen duzue edo prest edukitzen duzue? Nik zukaldatzen dut bai. Zein da zure plater gustokoena? Lasaña. Gonbidatuko nauzu? Nahi duzulea. Gozea sartu zait. Ane, esan behar dizut, gaur bereziki emozionatuta nagoela. Baita nire hemen barrutik sentitzen Barrutik, dut. ximeneta ditut. Ze gaur lehen aldiz kalaskan. Zerbait historikoa gertatuko da. Ezin du gehiago itxaran, Ane, guazen ja. Venga, Bai, guazen ja. azkar. Venga, ba. Gaurkoan elkarrizketen txokoan Mikele Arizkorreta ongi etorri. Aixo. Zer moduz? Ondo, hemen ondo. Gaurkoan lehen aldiz kalaskan historia egin dugu. Lehen gonbidatua zara 2 aldiz etorri dena. Txalo bere bat, hori ospatu egin behar da. Bai. Zardadilla tarta. Zorionak zuri, eskerrik asko, Mikele.
Pandemik, abaitzen espero, Horbe ingot nire magiarekin, bale? Eske, Kalaskako magia da. Bueno, Mikel, eta konta iguzu, hemen errepikatzen ari zara, zuk klasean errepikatu zenuen kurtsorik edo azterketarik. Azterketaren baten Bai, gaina goratzen dut pandemi garaian izan zen. Oso gaizki pasatu nuen ikasten eta bai, bat erori izan uste dut. Beraz, ikasle fina bazara. Bai. Esan liteke. Agian bai, orduan, orain telesail berri baten zaude, Mari Sorgina Iztari deiturikoa, eta Ireneren papera egiten duzu bertan. Erresa izan da zuretzat orduan Ireneren papera egitea? Bueno, igual bai, zentzu horretan igual bai. Bai, ointxe bertan grabatu dugu, Mari Sorgina Iztari. Protagonista Mari, biziko du alde batetik mundu magiko bat, eta gero bizitza erreala. Eta mundu magiko horretan, izaki mitologiko ezain onak bai batzuk, baina beste batzuk ezain onak aurkituko ditu, eta bidelagun izango ditu Irene eta Jontxu haiei aurre egiteko. Zure pertsonaiak du Grimorioa deitzen den liburu bat, Grimorioa zer da? Grimoriuma da, izaki mitologiko guztien sorginkeriak, beraien alde onak, beraien alde txarrak, deskribatzen dituen liburua. Orduan, Grimorium hortan dauden izaki mitologiko guzti horietatik, zuk zein aukeratuko zenuke izateko zu? Aukeratuko nituzke nik uste galtzagorriak. Galtzagorriak? Bai. Zergatik galtzagorriak? Bueno, bihurria zentzu batzutan banaiz, bestatudan nahiko txintxoak konsideratzen hau jendeak, baina, bueno, badauka... Konsideratzen hau jendeak, Bai, baina, bueno, saltoka ibiltzen naiz, etengabe, bai. Eta txikitan zerbaiten frikia zinen? Esango nuke, bai, oso bertso frikia izan nintzela bere garaia. Bertso frikia, Bai, bertsolaritzaz, bueno, aitak sartu nindu mundu hortan. Eta gero umetan egin izan duzu inoiz, bertsolaritza? Bai, idatziz, eta bai, benetan! Benetan! Bai. Mundu kasiko, gea. Kalera joango gara, galdera bat daukagulako zuretzat. Eta zein da zure plan perfektua? Ointxe bertan norbaitek esaten bait, Aizkorriko mendia joan eta Iuna barra ikusi. Oso polita, hori. Naizta gure alditzarra egin, adibidez. Bueno, han badau, atetpiat, nik euriakin ez pentsa, korrikaita juten ez mendia euriakin, eta asko disfrutatzen dut. Mikele, gaur kalean iritziak eskatzen aritu gara, ea ze ezaugarri arrakastatzu dituzte. Lagunonak izatea eta beraekin egotea. Nahi dezuna lortzea. Bai, ametsak betetzea. Pozik bizitzea. Bizitzan lortu nahi dezuna egitea. Ni oso langile naiz. Ondo sukaldatzen dugu. Empatia eukitzea uste gaur egun oso importantea dela eta gero ez da gutxigo ikusten dut empatia duen jendea eta uste hori nabarmenduko nukela zentzu baten. Kalaskan ere egiten gaitu oso arrakastatzu, gure kimet daukagula, beraz, joago gara. Jolasera, prest? Bai. Let's go. Kaixo nire Kalasker maitea. Kaixo time. Kaixo Mikele. Zer moduz? Zer moduz abete? Oso ondo. Nik nabaritut Kalaskan sartu zarenetik magia dagoela hemen inguruan. Eta horregatik gaurko jolaserako, hemen ekarri dut gure edabe magikoa. Zeze, zuzaintzen du ja. Gaurko jolasean, puxikak izango ditugu, puxikak puztuta emango dizkizuet nik zuei, eta jaurti egin beharko dituzue edalontziz egindako dorre bat botatzeko. Irabazle bakarra egongo da, eta galtzen dutenek, edabe magikoa edan beharko dute. Nuke galdu nahiko egia esan. Presta bete? Bai. Bai. Etxean ere bai, guazten jolasarekin. Bueno, Anepe, zu izango zara lehenengoa jolasten, presta dute? Bai. Nik uste dut hemendik betik horrela, jauzteko guztiak batera ez, edo? Konzentratu, ziur zaude. Horrek ez du balio. Horrek! 1, 2, 3, 4, 5, 6 honekin, 7 honekin, eta puntako... Honek balio du doble? Honek gehiago balio dela uste dut, ezta? Mikele, Anepek 8 bota ditu, nola ikusten zure burua? Zaila ikusten dut asuntua, Mane gurra, Irabazle bakarra egongo da, Bale. 3, 2, 1, seguro! Eman egurra, Mikele? Konfiantza dut zure gane? Eman egurra, 3, 2, 1, guazen! Iepa! Ona, zemat izan dira. 1, 2, 3, 4, 5, eta 6. Bueno, nahiko ondo, Mikele. Ari zure gane ere konfiantza handia daukat,
Azan dago. Orain ja guztiak bota. Ja dana bota berritut. Venga, Aritz, zure burra, 3, 2, 1, batzen! Epa! Ona! Argita garbi geratu da irabazi duzula eta garaipena gaurkoan zurea dela txalo bere bat ari. Hasieran esan dut irabazle bakarra egongo zela eta alaxe izango da. Mikel egon bidatu dela. Koldarra. Azkar zuk ere. Epa! Goxoa ez da. Zer da? Pikanti da! Zer da, tabasko edo lan? Tabaskoa, salsa de soja, kanela, Berriz ere, iritsi gara saioaren amaierara. Gazi gozoa izan da, tarta alde batetik, edabe magiko beste alde batetik, bueno. Ondo Bukatu hobeto. Bueno, eta zuek gogoratu Mikel Ezaretan jarraitza gauza berri pila batekin dator, beraz ez galdu, baita Kalaska ere, Makuzin, eta dena, Aritz. Eta datorren astean non ikusiko gara? Hemen Kalaska gorekin. Agur! Agur!